beste elementu batzuk sartu ahal ditugu. Adibidez, lapiz. Hemen, arkatz desberdinak erabili ahal ditugu. Bat aukeratzen badugu, marrazkia egin dezakegu, kolorea aldatu, ezabatu, fondoa aldatu, eta emotikonoak gehitu. Amaituta dagoenean, etxo emango dugu. Badago tresna oso interesgarria arkatzen artean, eta hori da auto-arkatza. Marrazki bat egiten dugunean, aldatuko kolorea, ikusten duzue goiko partean aukera desberdinak eskaintzen didala. Hauek handitu, txikitu, badakizue egin ahal dugula modu desberdinetan. Kolore aldatzeko bai aukera dugu hemen.